Kaixo, Bea! Arratsaleo! Bea, ongi Ondo. Eskerrik asko etortzeatik. Bueno, zuei, mila esker. Bea, zure lehenbiziko diskoa grabatuta daukazu eta laizter hasiko zara hori aurkezten. Diskoa egitearena, sortzearena zer izan da? Izarri eskor bat ikusi, desio bat eskatu eta kumplitzea bezala? Bai, izan da amets bat, baina lan asko inbiar izan dut. Isa oindala 2 urte hasi nintzen grabatzen, taldia sortzen ez musikari isa ideitzen, eta bai ensaiatzen, grabatzen, eta prozesu luze bat da. Lehenengo diska da, eta orduan nik bai uste nagoen, hau, ez da hainbeste denbora hartuko, baina ez, bai. Londresen 11 urte daramatzazu, eta kontzertu asko ematen dituzu bertan, gainera euskaraz ere abesten duzu, Londresen. Hori zer da, Halley kometa ikustea bezala? Zerbait oso arraroa? Ba, behitxu, itxen dozta kriston ilusioa, euskaraz abesten duten bakoitzen kriston ilusioa itxen dozta, eta esan biot, jentiai asko gustatzen jakola beti galtzen dozti, ez? Bask, eta nik asaltzen dozti, this is my language, nire hizkuntza da, eta egisa esan, harrera oso ona aukitzen dago euskaraz abesten dutenian. Eta aurrerapen gisa Otxemeak kantua da, bere gainera hemen aurkeztuko diguzuna. Ze kontatzen da kantu honetan? Hau zerra, ilargiari begiratu eta ulu egitea bezala? Gainera entera honitzen atzo, bixar ilarge betia da. Borobil ikusten da. Hola, kasualidadia, osea, que, bai. Loturak hor daude orduan, ezta? Bai. Kanta hau eta diska osua, orokorrian, dau inspirauta Londresen junitzen 2 urtez emakumeen terapia talde batera, eta niretzat izan zen bizitzako esperientzia onenetariko bat. Oso inspiragarria, oso aberazgarrixa, eta diska abestixak sortu ditut, horti sortu die, eta hortik irten die, eta bai sortu ditut niretzako izan diak autoterapia abesti batzuk, ez? Niretzako, eta bai gisa da, daukotela kriston gogua jentiak entzuteko, baina ez dakit, igual sonatzen dut pixka da raro, baina nire pila gustatzen jata bestixak, orduan nau superposik da, bai. Eta ze estilo entzungo dugu, ze musika mota? Nik esango nauke jazz garaikidea folkaki nola fusionauta, oso zaila itxen da batzutan etiketa bat jartzea, baina bai, dau improvisazio asko dau, bai ahotsakin eta baita beste instrumentu batzukin ere. Grabazioetan ere bai? Zer? Improvisazioa? Bai. Ja joaten zarenean definitiboki grabatzera? Bai. Hor improvisatu egiten da? Bai, gainera diska grabatu da zuzenian. Orduan itxen gauen, abesti bat hartzen dugu eta 3 aldiz jo, improvisazioekin eta, klaro, horregatik beti ez da urteten, beti ez dauko luzera iguala abestixak. Improvisazioa bada hori improvisatzea. Orduan, gero, 3 aldiz edo jo, eta gero erabakitzen gauen, hauxe eta geixen guztetan jakuna. Diskoari buruz hitz egiten ari gara, esan dezakegu 3 hizkuntzetan izango direla diskoko abestiak, eta musikari pila bat izan dituzula inguruan laguntzaile moduan, izenen bat aurreratu dezakegu? Bai. Dauz Giovanni Creseri, gero ikusiko dugu kontrabaxuan, baita baxu elektriko bai. Gianluca Corona gitarran, Filippo Gali baterian, Milena Grantxi pianoan, ezkezto nahi, danak nahi ditut esan. Trompetan Finn, txeluan Joana, jente asko dau, talde bat da, eta gero egon da edizio lanetan Mateo Galesi eta nazketan eta masterizazioan Arnau Figueres, eta bai, eurek bari be ez zan posible izango, así que eurei eskertuta bai. Eta 3 hizkuntza esan dugu, pentsatzen dugu euskara, gaztelera eta ingelesa izango direla? Bai. Bai, badauz, gero zuzenekuetan batzutan bai abesten dugula bai bertxio bat, sardinieraz, hori bai da bertxio bat, gitarrista da zerdinekoa da, baina bai, diskan dauz gaztelera, euskara eta ingelesa. Eta diskoa bera Londresen grabatua da. Bai.
angirotu duzu, zuretzat leku berezia. Bai, han bizinaz, orduan errexena zan, han grabatzia, hango lagunekin, musikarixekin, eta bai, bi estudio artean grabatu dugu. Eta bai, hantxe, Londresen. Eta hango lagunek, hango musikariek entzun dute? Euskal folka ere aipatu duzulako, ezta? Bai. Hori jaso dutenean, zer esan dizute? Kanta esatu duzu euskeraz. Pila gustatu jaki eta egisa esan, lehen esan dut moduan, hori, zuzenekuetan jo dugu diska behin baino gehixautan, eta orduan entzun daue, entzun dituzte abestixak. Eta hori, euskeraz entzuten da benien, hori, esaten dago ez dauela ulertzen ez ebez, baina oso interesgarrixa eta oso politxa eurentzako. 11 urte dara matzazu Londresen bizitzen, zuretzat oso leku berezia dela esan diguzu. Zergatik, zer ematen dio Londresek zure sormenari? Baitu, Londres oso intentsua da, hiri intentsua da, eta bizitzeko hiri zaila. Baina, bere gauza hona die, dauela kriston diversidadia, ez musikalki, eta orduan nik ara juti erabaki nauen diversitate hori bilatzen nauelako, ez? Nahi nauen mundu osoko musikarixak ezagutu, mundu osoko musika estiluak, eta horrek itxendotza hain inspiragarrixa izetia sormenerako. Eta bertako musika estenan oso aktiboa zara, famatua zara. Famatua. Desentea besten duzu. Bai. Bertara joan zinen gainera eskola oso ezagun batean ikasi duzu, hemen daukat idatzita Guildhall School. Konservatorioa. Famatuan ikasi duzu. Bai, hori izan zen erronka potente bat. Nikin nauen lehenko musika moderna, interpretación de música moderna gradua. Eta gero erabaki nauen, hori, master hau itxia, esatu entzuten moduan nahiko potentia, kontserbatorioa eta masterra. Baina, horrego nintzen urte batzuk eman itxun prestatzen, audizioak prestatzen, eta, hori, aurrera, eta oso inspiragarrixa. Eta prestigiozko horrelako kontserbatorio batek, zuri zer eman dizu, ze balio erantzi izan da hori zuretzat? Egixe esan nik erabaki nauen ara jutia ez nengoen pentsatzen prestigioan edo nik masterra ezagutzen nauen, nitxun lagunak horre ikasi zabienak eta gustatzen jaten hor ikasten zana. Eta egon di momentu oso gogorrak, ez dut esango ezetz, oso intentsuak, baina orokorrian nirekin eramaten duten esperientzia da oso inspiragarrixa izan dela. Ezagutu ditut musikari asko, de hecho taldeko pianista eta horre ezagutu nauen, eta irakasliak bai oso inspiragarrixa ezagutzia, eta bai, oso gogorra eta erronka hundixa, baina merezi izan dago. Musikari asko esaten duzunan izango dira noski irakasleak eta ikaskideak, ezta? Bai, noski. Mundu osoko ikaskideak izango zenituen zure inguruan? Bai, noski, bai. Eta nire ustez hori da gauza politxa, ez? Horrek ez dakit ezagutzia mundu osoko musikarixak eta konpartitzia, eta bakoitza datorre estilo ezberdin batetik, eta horrek itxen dago azkenean esperientzia aina berazgarrixa izatia. Horrek ere zure komposizioan eragingo du, ezta? Bai, pilo bat. Handik eta hemendik eta handik. Pilo bat. Nik diska hau ez nauke sortuko horko esperientzia gabe. Ze hor bai deskubritu dut, adibidez jazz garaikidea, hor masterrian zihar bai murgildunaz jene hortan gaixau, eta bai, eta kantak hortik jasotakotik bai datoz. Eta Bea, baduzu talde bat Londresen, Bea Surmendi Quintet, izenekoa. Nola sortu da talde hau? Jazza da hau bereziki? Bai, taldea, egiza esan quintet hori jartzen dugu
ze batzutan jartzen dut, eta bestatutan ez, baina ze quintet bezala juten garenean, bai jotzen ditugu igual gitarristan kanta batzuk, edo beste taldeko kide baten kantak. Orduan hor bai, pixkatola talde moduan juten gare. Esan otzien beste izen bat topatu bigu, baina ez, bueno. Eta bai, horrek die, kide horrek die dizkan da zenak, gero. Ba, gustora ari gara berriketan zurekin oso gustora, baina orain kantari entzun eta ikusi nahi zaitugu. Hementxe, Bea Azurmendi Quintet. Tell me, is there a right time, a right place? Could it be fate or a gambling game? Now, hey, stand still. Boa, ederra, eta zer mo sentitzen zara oholtza gainean frontwoman gisa? Ongi? Bai, eroso, baina nik ustot atzian daukadan taldiak itxen doztala eroso sentitzia. Azkenien die lagunak eta musikarixa, baina laguna be, eta oso garrantzitsua da hori, eroso sentitzeko. Eta ekainaren batean ere eroso sentituko zara, ze oso kontzertu berezia daukazu Londresen, beste Azurmendi batekin, aizparekin, idoiarekin. Idoiakin, bai. Oso berezitza izango da. Londreseko Euskaletxiakin antolatutako kontzertua da, eta oso berezitza. Idoia Londresera kantatzera datorren lehenengo aldixa da. Orduan, opari bat, nik hango lagunei bez, beti hitz egiten dutziet idoian musikai buruz, eta orduan aukera daukie etortzeko eta ezagutzeko, bai. Eta, berak bere diskoko kantak joko ditu, nik nire diskoko kantak, eta gero batera noski abestuko, bai. Eta izango dugu Euskal Herrian aukerarik horrelako duo bat ikustekoa? Ze Londresera joan gaitezke, baina denok ezin gara joan Londresera, bea? Bai, isa da. Ez baina bai, aukiko zue aukera, seguru, bai. Nire asmoa da ona etortzeko taldiakin, baina baitxa idoiakin. Idoiakin ja askotan gomidazen nau bere kontzertuetan, ez? Holtzara igotzera, niretzat opari bat da. Eta nik iguala ingot, ni honan atorrenian, berak nirekin kanta batzuk abestia opari bat izango zen. Londres baino gertu xago, Euskal Herrian ez, baino Madrilen bai, Madrilen elkarrekin kantatzekoak zarete, bihar. Bihar, bihar, idoiak dauka kontzertuan, eta hori, ni, kizauen igandian Victoria Eugenian Donostin, orduan ni etorri naiz aste guztirako, hemen berakin egoteko, bai. Eta bai Madrilera goiaz, eta oso ilusionauta gisa esan. Berezia izango da zurekin, ezta? Aizpa ondoan izatea? Oso. Gainera, ez dakit, askok esaten dago ez, eta nik uste hori gertatzen dela, zura aizpakin o arrebakin edo kantatzen dozunean, dau, ez dakit, ez jat hitza urtetzen euskeraz edo gazteleaz, blending, osea, tonuak eta antzekoa dira, bai, gure ahotsak, kantatzeko ahotsak, bai, die desberdinak, baina dau puntotxo bat hori aizpak garelako, ez, eta horrek itxendotza, batera besten duenean hain ondo geratzia, ez, eta parte, aizpak garela, eta oso berezia da, holtzan berakin egotia. Eta berezia izango da orain iritsi delako zuk hemen kantatzeko momentua, Bea, otxemeak esan diguzu abestuko duzula? Bai, primizian. Guretzat. Zoragarri, Bea hartu zazu zure lekua. Bi esker. Hortxe duzulako zure gitarra zai? Bai, hortxe dago gitarra eta hortxe dago biolontxeloa eta Giovanni Creseri, zure lankidea, zure taldekidea, kontrabajua, bai, gaizki izan dugu, bai, kontrabajua.
kontrabajua da. Bueno, gure ikasten ari gara. Hori da. Pixkanaka ikasten ari gara. Bea Asurmendi etorri da bere disko berria aurkeztera, oraindik diskoa ez dugu ezagutzen, baina grabatuta dago, eta udazkenean ekingo diate aurkezpen birari, eta gaur hemen Otxemeak izeneko kantua joko digute. Bea, prest baldin badago? Bai, prest. Zuekin, Bea Asurmendi eta Giovanni Cresceri. Apa, bikote! Oso ondo! Mila esker honetan! Horita! Eskerrik asko, Giovanni! Mila esker! Bibazu, eskerrik asko! Apa, bea, zatoz berriz ere gure gana, zuen maila, Bai, egia da, esan diguzu musikari honez eta lagun honez inguratuta zaudela eta biztan da baiet, Bai, beraiek ere zurekin ongi inguratuta daude, bea. Ai, bueno, eskerrik asko. Ba, bea, oso gustora entzun dugu. Gogoraraziko diguzu, noiz aterako den zure disko berria? Bueno, ba, lehenengo bizi singela irtengo da gaur gaueko 12etan. Epa, hortxe? Bai, gaur gaueko, bai, ondio. Singela da, Otxemeak? Singela, bai, Otxemeak. Orain abestu duguna, bai. Duguna, abestu duguna. Bai. Bai, hoxe irtengo da gaur gaueko 12etan. Eta diska irtengo da udazkenian. Ondion ez dut data iragarri, baina udazkenian urtengo da. Eta, bueno, ordurarte bai urtengo diesela single gehiago.
baina... Izenik badauka diskak, orain Bai, ez? asteartea. Asteartea. Asteartea ditu. Ah, begira. Dauka bere esan nahia. Justo emakumen terapia talde honetara juten itzenean asteartetan izaten. Ah, begira. Eta asteartea. Ados. Horregatik abestu duzu zer dauka ilargiak asteartetan, ezta? Hori da, bai. Ondo, oso ondo. Ba, berriz ere gonbidatzen zaitugu udazkenan etor zaitezen nahi izan ezkero, badakizu handik onera zatozen batean edo dena delakoa, hemen txegeldialdi bat duzula. Eskerrik asko, Bea. Mi esker. Eskerrik asko.